Espainiako gobernuari estatuak martxoaren 3an izandako erantzukizuna onartu dezala eskatu diote gaurkoan EAJ eta PSek. Bi alderdiok Gasteizko legebiltzarrean plazaratu dute proposamena, EH Bilduk eta Sumarrek eginikoaren zuzenketa delarik. Halaber, sekretu ofizialen legearen erreforma desblokeatzeko ere eskatu dute. Sumarrek, jeltzale eta sozialisten arteko akordioak ez duela estatu frankistaren erantzukizuna salatzen deitoratu du. Udaberriko kanpaina berria aurkeztu du ostegun honetan Herrigora ekimenak. Eskutik eskura egiten dugun herria lelopean garatu dute aurtengo Euskarari Puzka kanpaina eta Nafarroa erdi eta hegoaldeko hainbat elikagai eskainiko dituzte, hala kontsumitzaileei eguneroko autoen bidez herria egiteko aukera eskainiz, Herrigorako sustatzaileen esanetan. Gainera, aurten berrikuntza gisa, Asisko Urmen eta ilustratzailearen bidez diseinatu dute eragin saskiari ekimena, martxoko 2 asteetan zehar Euskal Herriko 6 udalerritan eskainiko dutena. Tubos Reunidoseko langileek protesta egin dute gaurkoan Bilbon Euskalduna Jauregiko atarian, Tubos Reunidos borrokan kaleratzerik ez lelopean. Izan ere, eraikinaren barrualdean aritu dira konpainiako eta enpresa batzordeko ordezkariak zuzendaritzak ezagutarazitako kaleratzen inguruan negoziatzen. Enpresak 301 behargin langabe utzi nahi ditu Tubos Reunidosen egoera ekonomikoa aitzaki. Gaurko bileran, zuzendaritzak kaleratzeak indarrean jarraitzen dutela jakinarazi du, baita datozen asteetan akordio batera iristea exigitu ere. Gabon guztioi eta ongi etorri otsailaren 26ko albistegira. Martxoaren 3an 50 urte beteko dira Gasteizko San Frantzisko elizako sarraskitik eta Ernaik ostegun honetan egindako prentsaurrekoan jakinarazi du orduan askapen sozial eta nazionalaren alde ate bat ireki zela Euskal Herrian. Azaldu dutenez, argi dute gazteria independentista antolatuta Euskal Herritarren bizi baldintza duinen eta Euskal Herriaren etorkizunaren alde lehen lerroak egitea dagoela. Horregatik guztiagatik, gazteriari martxoaren 3ko mobilizazioetan parte hartzeko dei egin diote. Euren hitzetan, omenaldirik onena borrokan jarraitzea da. Eguneko irudia da Santurtzin. Ostegun honetan egin den osoko bilkuran eman du Karmenetu Bilak dimisioaren berri. Guztien sorpresarako bilkuraren amaieran aretora atera eta hitza hartu du. Tubilak esan du, lasai doala beti legearen barruan jardun duelako eta berretsi du erabakia sakon hausnartu duela. Bien bitartean, hurrengo ostegunean egingo da inbestidura saioa eta Santurtziko PSek atea irekita utzi du EH Bilduren hautagaiari babesa emateko. Izan ere, adierazi dutenez, EAJ ez da bereiekin harremanetan jarri eta sozialistak humilatzen saiatu dira. Euskal Herriko mugimendu feministak martxoaren 8irako plangintza aurkeztu du ostegun honetan. Beste mundu bat feminismotik lelopean, mobilizaziorako deialdia luzatu dute egun horretarako Baionan, Bilbon, Donostian, Gasteizen eta Iruñean. Euskal Herriko mugimendu feministak prentsaurrekoa egin du ostegun honetan martxoaren 8aren berri emateko beste mundu bat feminismotik lelopean. Bilboko areatzako tingladoetan egin dute agerraldia eta bertan martxoaren 8ko planteamenduaren berri eman dute Euskal Herriko hiriburuetan antolatuko dituzten manifestazioen deialdiak zehaztuz eta aurtengo edukiak azalduz. Mobilizazio nagusiak Euskal Herriko 5 hiriburutan gauzatuko dituzte. Donostian 12 Antiguako tuneletik abiatuta, Baionan 11 tren geltokitik, Iruñean 12 Antoniutitik, Gasteizen 12 San Anton plazatik eta Bilbon 12 Jesus bihotzetik. Halaber, herritarrei dei egin diete Euskal Herriko beste 11 txokotan egingo diren mobilizazioetan parte hartzeko. Prentsaurrekoan ohartarazi dute munduaren luze zabalean gerra ezberdinkeria eta askotariko indarkeriak nagusi diren testuinguru bete-betean iritsi direla beste urte batez martxoaren 8ra. Gainera, instituzio patronal zein gizonei urgentziaz exigitu diete dagozkien ardurak hartzeko. Eta urratsak egiten ari bagara ere, oraindik asko dugu egiteko. Baina batez ere asko dute egiteko. Haiek bai, instituzioek, patronalek, gizonek, sistema hau betikotzen dutenek. Urgentziaz diogu, hartu dagokizuen ardura.
Horrez gain borrokarako beste data garrantzitsu batzuk ere nabarmendu dituzte. Zehazki martxoaren 17ko greba, martxoaren 21ko arrazakeriaren aurkako eguna, martxoaren 30ko etxeko eta zaintza langileen eguna eta martxoaren 31ko trans ikusgarritasunaren eguna aipatu dituzte. Amaitzeko mugimendu feministak antolakuntzari eta borrokari eman dio garrantzia, hauek baitira feminismoaren armari garrantzitsuenak eta gaineratu dute emakume trans eta boierak kaleak hartzeko prest daudela. Askotariko zapalkuntzen bitartez sostengatzen den sistema honi erantzun diezaiogun askotariko gorputz eta borroketatik. Antolatzen jarraituko dugu, herriz herri eta auzoz auzo. Herriko mugimendu feministaren izenarekin beste koordinakunde bat sortu dutela salatu dute 100 eragile baino gehiagok. Euskal Herriko mugimendu feministaren izenarekin beste koordinakunde bat sortu dutela salatu dute 100 baino gehiago eragilek. Mugimendu feminista osatzen duten 11 eragilek Instagram bidez mezua zabaldu dute koordinazio berri hori salatzeko eta adierazi dute Euskal Herriko 9 eragile abolizionista eta transbastertzaile direla. Koordinadora 8M Euskal Herriko mugimendu feminista izenpean egin zuten agerraldia pasaden otsailaren 19an, martxoaren 8 koordinatzeko helburuarekin eta 2 manifestazio deitu dituzte egun horretarako, bat Bilbon eta bestea Iruñan. Horren aurrean, mugimendu feministak haserrea eta desadostasuna adierazi ditu sare sozialetan, hamarkadetan zehar ehuntzen eta josten ari diren bidearen aurkako ekimena dela iritziz. Hala, mugimendu feministak bere posizionamendua berretsi du nabarmenduz ez dela putofoboa. Oharraren arabera, sexu lana dela eta sexu langileek eskubideak behar dituztela aldarrikatzen dute haien borrokak babestearekin batera. Bestalde, adierazi dute Euskal Herriko mugimendu feminista ez dela transbastertzailea elkarrekin sistema kapitalista, cis-heteropatriarkal, kolonialista eta arratistari aurre egiten diotela. Mugimendua osatzen duten 100 baino gehiago eragileek atxikimendua adierazi diote oharrari eta borroka feministaren harira gehitu dute lanean jarraituko dutela beste mundu eta herri bat feminismotik eraikitzen jarraitzeko. Gaurtik aurrera, Chirp Honi Hillseko ikertzailea filma ikusgai izango dugu Euskal Autonomia Erkidegoko aretoetan. Zinema euskaraz ekimenari esker, abenturazko istorio hau euskal hizkuntzan gozatzeko aukera izango dugu. Detektibearen lanak jazarpena egitea dakar jagoletza, superbilau bat. Hori jubatu bada. Chirp naiz, Chirp detektibea. Bueno, oraindik ez. Chirp Honi Hillseko ikertzailea filma otsailaren 26tik aurrera ikusgai egongo da Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako areto desberdinetan. Zinema Euskaraz programak 2026 honetan estreinatutako pelikula errusiar hau euskarara bikoiztuta ikusteko aukera izango dugu. Ezer txarrik gerta ez da dino. Baina hemen ez da inoiz ezer txarrik gertatzen. Lapurtu egin dute. Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak bultzatutako ekimen hau, herritarrei euskaraz bikoiztutako filmak helarazteaz arduratzen da, zinemagintzan euskal hizkuntzaren hedapena sustatzeko. Eko krimena! Bai, hori uste nuen. Zure laguntza behar dugu! Hori da jubaduak egingo lukeena. Film honetan, Honi Hillseko biztanleak hiriaren egunerako prestatzen ari dira. Bertan urrezko erlautza mitikoa erakutsiko dute, lekuko sortearen kutuna dena. Festa baino lehenago inor konturatu gabe, erlikia desagertuko da, eta denek txirpiri botako diote errua. Beraz, txirpen misioa, misterioa argitzea, benetako lapurra aurkitzea eta haranera bakea itzultzea izango da. Barruan dagoela sentitzen dut. Sartuko gara eta gero errefortzuak eskatuko ditugu. Chirp detektibea eta urrezko erlauntza. Eta ona hemen, aste honetan pantaiak euskarazek eginiko ikusentzunezkoen gomendioak. Movistarren itzuli dazu. Talk to Me filmaren ostean, Filippo anaiak zinta are ilunago eta emozionalki suntsitzaileago batekin itzuli dira. Filma dueluaren zokorik ilunenetan kokatzen da, elkartzen diren 3 pertsonaia aurkezteko. Piper eta Andy Nebarrebak alde batetik,
eta hildako alaba bueltan ekartzeko edozer egiteko prest dagoen emakumea bestetik. Galera kiludutako familia trama gisa hasten da filma, baina berehala bihurtzen da beldurrezko kontakizun bortitz eta aztoragarri, atmosfera itugarri baten barrena. Aizpaorde itxusia, Mari Errauskinen istorio ospetsuaren erraietako bertsio libre eta iluna, komedia eta beldurra uztartzen dituena. Elbiraren istorioa kontatuko digu. Bera Aizpaorde ederrarekin lehiatzeko borrokan edertasuna negozio gupidagabea den erreinu batean. Badakit zer egintzen duten joan den udan. 80ko hamarkadaren amaierako slasher saga ezagunenetako bat itzuli da. 87ko filmaren jarraipen gisa funtzionatzen du. 5 lagunek autoistripu hilgarri bat eragingo dute nahi gabe, eta ondorioen beldur, gorpua eskutatzea eta sekretua betiko gordetzea erabakiko dute. Primeranen Limbo estreinatuko da igandean, Irudamatxo ekoiztetxearen Limbo saioa iazko apirilaren 24ean estreinatu zuen ETV batek, gaztetasunez betetako telebista ikuskizun bada, eta lehen denboraldia telebista konbentzionalea eman zuten. Bigarren denboraldia ordea Primeran plataforma digitalean emango dute. Martxoaren 1ean estreinatuko dute denboraldi berria. Aitziber Grados izan zen lehen denboraldiko aurkezlea, eta bigarrenen ere ura hariko da gidari lanetan. Netflixen gaueko agentea telesailaren 3. denboraldia. FBI-ko profil baxuko agente bat, Peter Sutherland, etxezuriko sotoan ari da lanean inoiz jotzen ez duen telefono baten zain. Ariketa gau batean jotzen duen arte. Horrek bulego baleraino eramango duen konspirazio batean murgituko du. Strip Law, Las Vegaseko legea, helduentzako animaziozko proposamena. Lincoln Gum abokatua lehorregia da Las Vegasen epaiketak irabazteko, baina Sheila Flambe mago xelebrarekin elkartuko da eta kasuek beste norabide bat hartuko dute. Eta Makusin Potxokiak, pertsonaia urdin maitagarriak bueltan ditugu eta eraberrituta datoz. Potxokiak marrazki berriak 3D bertsioan beti ere aurretik ezagutzen ditugun pertsonaiekin. Gaurkoan Idoia Torregarai eta Mirari Martiaren humorigilekin aritu daizketan Xabi Alo. Hona hemen kontatu diotenaren zati bat. Noiz behinka umoreare jartzea gustatzen zaigu eta gaur hori egiteragoaz, izan ere Mirari Martianen eta Idoia Torregarai eskaierapekoa bakarrizketarekin dabiltza eta gaurkoan gurera torri dira. Ongi etorri bikote. Eskerrik asko. Zer moduz? Oso pozik, amaikara etortzen garen bakoitzean, edo lehenengo aldiaz, balin bada ere, oso pozik. Bai, pozik gatoz, bai. 3 gorriz. Bai. Ez dugu hitzegin honetaz, baina, bueno. Gurea uniformea delako, eskailerapekoaren uniformea zurea ja, bai, ez? Hori da. Haian ordezkapenak egiteko ezin dugunean, zuri deituko izugu. Eskailerapekoa bikote, esaten duzue ardogona eskatzeko era, ze aurkituko dugu, ze eskintzen duzue. Bai, kontzeptua, eskailerapekoaren kontzeptua zetorren pixka bat, galdu den kontzeptu bat da, ez? Gaur egun ardoari buruz hitz egiterakoan, eskatzen dira kriantzak, urtekoa, reserbak, ez? Eta oso mailakatuta daude, baina lehen garai batean ardo onari deitzen zitzaion eskailerapekoa, ez? Eta, ezkutuan zegoena, eta zena ona, goixoa zena, eta, pixka bat horri tiraka, askotan, gure muregile ibilbidean ere sentitu izan dugu ezkutuan dauden gauzak edo hitz egiten ez diren gauzak plazaratu ditugula, gauza onak direla, eta pixka bat hortikan tiraka hasi ginen kontzeptua sortzen. Da iradokitzailea behintzat, izenburu. Ez da? Nik uste dut, izenburu batek ere izan behar duela hori, ez da? Amu bat, pixka bat, jendeari ere irudimena gero behar bada beste zerbaitekin topatuko da, baina hori da magia ere. Aipatu dituzu Mirari gauza batzuk, tartean 40 urteko krisian erabezaroa, gorputza, mendia, dituzu izpide, nola uztartzen dira bikote gai horiek? Sortzen hasten garenean argi izaten dugu, bakoitzak zer kontatu nahi duen, edo zeri buruz hitz egiteko gogoa duen, edo zeri buruz egin nahi dituen bakarrizketak, ez? Eta gero, ez dakit nola lortzen dugun, nahi gabe elkar lotzen ditugula, ez? Eta nik, azken bolada nahiko garbi nuen 40 urteko krisiari buruz hitz egin nahi nuela baita ere, 40 urte betetzen ditu delako aurten, eta nire inguruan somatzen dudalako hori, eta zenbat pixu dezaken horrek, ez? Kasu hortan, hori da nik bakarrizketa egiteko edo nire abia puntua. Gero ondoren, Idoiak lotzen du, krisia, beste krisi mota batekin, ez? Hori da. Nik salto egiten dut 40tikan nerabezarora, esango zuen, nerabezaroa, ez. Seme alaba nerabeak ditu dalako, eta pixka bat orduan lotzen dut, zer dan baita ere, amatasuna,
gainera koinziditzen dunean perimenopausiarekin, eta pixka bat bai da gai bat, hor baita ere konparazio batzuk egitean, eta oraindik gero eta gehiago hitz egiten da adibidez baita ere perimenopausiaz eta horrelako gauzak, baina ondo dago beti ere umorez ere hori lantzea, eta noski nerabezaroa bezalako etapa divertigarri batez ere lotzen dugu, eta gero mirariri pasatzen dio berriro urrengo gaia, ezta? Bai, horrela txandaka osatzen joaten gara, eta nerabezaroan zerek du garrantzia gorputzak, ez? Eta uste dut garrantzi hori ez dela bizitza osoan desagertzen, emakumeon kasuan bereziki, eta gaur egun gizonen kasuan ere nik uste dut presio estetiko handia jasaten ari garela guztiok, eta emakume lodi bezala ere nuela gogoa horri buruz hitz egiteko, lehendik ere hitz egin izan dut, baina orain beste ikuspuntu batetik, ez? Edo nire buruari presioak kenduz, baina dauzkadan presioei buruz hitz eginez, eta kirola, kiroldegiko kontuak, horrelako gaiak, eta beti ere kritikotasunetik eta humorez kontatuz, ez? Eta hortikan tiraka abiatzen gara. Eta horrekin batera mendia, idoia. Bai, zeren gero berak bukatzen du kirolarekin, eta gaur egun kirolak baita ere ze pixu daukan. Esan nahi dut, gauza badak osasunarentzat ona izatea, baina nik ikusten dut batzutan erlijio bat bezala bilakatu dela baita ere, ezta? Beste gurtu beharreko beste atal bat, eta orduan egiten dut, nire esperientziatikan, ez naizela bat ere kirolzalea, eta hortikan, paixkat, mendia euskaldunokin daukan lotura, eta orduan egiten dut olako mendia, erlijioa, eta pixka bat olako kritika bat baita ere, kirolzaleak ez garen ontzat ere, pixka bat alako aldarrikapen bat. Hori guztia gutxi gora bera ordubeteko saio batean, otsail hasieran estreinatu zenutena Adunan okerez banabil, ze harrera izan du? Oso ona, egia esan, hasteko oso eskertuta gaude Adunako udalari, bertako elordi gela utzi digutelako urtarrila osoan zehar, entxeguak eta egiteko, guk, esaten dugu ez, gure egonaldi artistikoa bertan egin dugula, eta Adunako udalari eta bertako kultur teknikariari, Dani Arizalari, eskuzabalik hartu gaituztelako, eta orduan bertan egin genuen estreinaldia, eta oso harrera ona, beroa, nik uste dut orain arte egin dugun, laugarrena da, eta orain arte egin dugun estreinaldi onena izan dela, ez dakit azkeneko asteko ensaio horiek edo eman digutelako, edo ez dakit, ni behintzat oso gustora sentitu nintzen, eta ikusten zen baita ere jendea erantzuteko zegoela, eta pozik. Ona izan da, beraz. Bai, hasiera oso politika gainera, algortan ere egon gara, eta badirudi, gero betik ikusi behar da, ez da, honek ere behar dula bere bidea. Ez da antzerki baten gidoia izango balitz bezala. Hau pixka bat, inberda, landu, garatu ipten da, gero berezko gauzak ere ateratzen dira momentuan, eta horrela sortzen da, baina hasiera bezala, zoragarria. Bai, momentuan da, uste dut, beti hasieran izaten dela, edo nik dudan sentsazioa da, oraindik testua hartu egin behar dut, errepasatu eta kontatu, ez? Eta iritsiko da puntu bat, ja testua oso korpuztuta duzula, eta ja segurtasun horrekin ere bazoa zela, eta orduan hasten zara agian improvisatzen gehiago, beste malgutasun batekin kontatzen gauzak, baina oraingoz gustora egiten ari garenakin. Mirari, aipatu duzu laugarren ikuskizuna dela batera egiten duzuena, ondo moldatzen zareten... Beste lesbide egongo! Bai, gure familiekin baino denbora gehiago pasatzen dugu elkarrekin. Bai, 2017an hasi ginen, aurretik ere bagenuen gogoa zerbait egiteko elkarrekin, eta aspalditik ezagutzen gara, eta horra hasi ginen, proba bezala egin genuen Usurbilen, Euskararen egunean, eta gustatu zitzaigun, eta esan genuen hau egin nahi dugu, ez? Eta hortikan etorri zen 2018an bete-betean hastea, bakarrizketak egiten, eta orduzkeroztik bata bestearen atzetik kateatu ditugu, ez? Normalean izaten da, jira bat bukatuko dugu, atxeden hartuko dugu sortzeko, eta gu bukatzen ari gara, eta sortu dugu ja beste bat, ez? Eta ez dugu etenaldirik egin urtebeteko bat, edo abuztuan oporrak egiten ditugu, eta elkarri ere ez diogu hitz egiten. Bai, hori horrela da. Baina, nahiko modu naturalean, ez? Azkenean,
bidean asko, errepidean ere ordu asko pasatzen ditugu eta hor asko hitz egiten dugu, gure gauza kontatzen eta bai pertsonalak gehi honi buruz hau pentsatzen dut edo hau esango nuke eta egosten ere, lehenago hasten dela, orduan egiten dugula bide hori. Eta ongi eramaten gara, bezala hainbeste urte ez genuke batera lanean egongo zeren lan bada baita ere. Eta egia esan, umorearen ikuspegia berdintxo ulertzen dugu, eta gero belaunaldi desberdinetakoak izateak ere horrek ematen dio beste kolore bat, ezta? Bera gazteago, bere gaztetasune horretatik, ni senyoratasunetik ere, pizka bat horrek ere, eta gero oso ongi moldatzen gea, langilea gara, nahi de, biok badaukagu lanerako lako etika zea bat, eta oso ondo ulertzen gara horretan, eta hori oso garrantzitsua da, hainbeste denbora eta hainbeste eskatzen dizun, denbora kilometroa nekeak ere pilatu behar dituzunean, beraz, oraingoz hemen gaude eta jarraitzeko asmoarekin. Bidea bat ezgorratuko dugu, 2018an bakean dagoena bakean utzi, 20an luze edo motz, 23an stand-up. Ez dakit nola baloratzen duzuen orain arteko ibilbidea? Esango nuke oso emankorra, ez? Asko eman diogu guk eta eman digute, ez? Eta horregatik ere jarraitzen dugu, ez? Herri bakoitzan edo herri gehienetan bukatzen dugunean, esaten digute, urrengoa prestatzen duzuenean idatzi eta etorreko zarete. Eta nik uste dut hori badela zerbaiten seinale, ez? Gauzak ongi egiten ari garela eta egiten dugun hori ere gustatzen dela. Eta orduan, pozik gabiltza. Zaila da, hau da, egiten duzun zerbait horrekin gozatzea. Eta gu beti esaten dugu, konektatzen duzunean jendearekin, barregin erazten diozunean, ez dagoela ezer oberik munduan. Jendeai barregin eta ama naiz, Idoia Torregarai eta Mirari Martiarenarekin ari gara eskaierapekoa bakarrizketarekin da biltzatelako Euskal Herrian. Irakurri dizuet nonbait umorea dela bide eraginkorra gauza garrantzitsu ez hitz egiteko. Euskaldunok prest gaude edo zer gairen inguruan umoretik lantzeko edo. Nik esango nuke baietz, ez? Posible dela. Gero, ez dakit, arazoa edo egoera izaten dela norberak non dituen bere mugak edo zer hartzeko prest dagoen eta umore bidez kritika bat jasotzean batzuk mindu egiten direla eta hori ere bada gure lana, jendea deseroso sentiaraztea eta pentsaraztea pixka bat eta orduan umorez egiten duzunean eraginkorragoa izan daiteke eta nik uste dut badela garrantzitsua norbere buruari barre egiten ikastea, bizitzarako oroar, ez bakarrizketetan edo umore saio batean, baizik eta bizitzan oroar hori egiten jakitea bada aberasgarria. Baina beti daukagu, azala batzuk fina, danok, esan nahi dugu, danak mintzen garela, baina nik uste dut orokorrean behintzat, oso harrera beroa izan dugula eta ona izan dugula, gauza gai planteatu izan ditugun gauza guztiekin, baina, hau ofizioaren parte da baita ere. Eta hori dana euskaraz egiten duzu bikote, Ana Goiti egon zen Platonetan bertan eta galdetzen nion barkatu, nolabait eman dala azken aldian euskal kulturgintza eta komediagintzaren boom moduko bat. Ez dakit nola ikusten zuen, euskal kulturgintzaren egoera. Ongi, kulturgintzaren egoera, bai. Baina, esan nahi, euskerak dena behar du. Beraz, komediagintza euskeraz ere egitea horrek ere bide bat irekitzen dio euskerari garatzeko gozatzen dugun bitartean baita ere. Orduan, euskerak denetatik behar duen heinean eta umorea ere beharrezkoa da. Beraz, guretzat oso pozgarria da, gero eta jende gehiago ere honetan aritzea, euskerari ekarpen egiteak umoreari baita ere eta kulturari oro har. Bai, oso gustora. Bai, eta bide honetan askotan joan izan gara euskaltegietara, euskara ikasten ari direnen gana, eta agian saio horietan erantzuna ez da hain beroa izaten edo ez dira lertzen, baina ikusten dituzunean ulertzen dutela kontatzen duguna, barre egiten dutela, beraientzat ere euskara ikasten ari dela eta euskaraz ere barre egin dezaket, ez? Eta gu hortan ere arro sentitzen gara, hori egiten dugunean. Eta azken urtetan geroz eta gehiago gara, eta elkarrekin ere plaza desberdinak egiten ditugu, probalekuak ere sortu dira, taldeka dabiltzan beste batzuk ere badaude, eta giro oso polita, eta lagunarte oso polita ari gara lortzen. Eta zer referente izan dituzue, kultur, izango dut, komediagintza horretan?
Bueno, niretzako telebistakoak ziren gehiago, adibiden netzako Ane Gabarain edo Elena Irureta, justu umore gintzan, zeberakit bestea zein izango duen mirarik, beraz. Zein, ezakit, Kontxu Odrezola, esan nahi dut, gu txikiak eta ginenen ama begirazazu, gero telebistan ikusi genitunean bi eta bat eta buedanak etorri zirenean, umorearekin lotutako erreferente handiak izan dira, zeren, esaten da, gaur egun stand-up komedi edo deitzen zaion hau egiten ari gara, asko, baina urretikan umorea bestera batea ere landu da, ez gara gu hemen azaldu eta orain gu gara umorea euskeraz egiten duguna, ez. Hemen Euskal Herrian aspaldidanik egiten da, bai antzerkian bereziki, baina bertsogintzan ere, bai. Bai, bertsogintzan, eta garai batean, 80ko hamarkadan, txiste afariak egiten ziren, ez? Eta Kike eta Jose Ramon, eta hor kasetoiek ere bazuden, txisteka misteka, Kike Amonarrezek ere liburu asko atera ditu umoreari lotutakoak, txiste liburuak, eta hortikan ere asko edan dugu guk. Burura datorkit ETB-en ematen zen funtzioa saioa, ez? Eta hor esketxak eta oso umore zorrotza, eta fina, politikoa, eta hoietatikan ere hartu dugula, eta gero ja beranduago Guazemank eta alakoak etorri dira, beraz, umorearena ez da gauza berria Euskal Herrian. Forma aldatu zaio, formatu aldatu da. Baina tradizioa badago, eta haiei eskerrak ere gu gaude hemen, ez da? Idoia eta Mirari eskerrik asko gaurkoan gurera etortzearren, eta animota sorte hon. Eskerrik asko zuen. Gaurkoan, Apotek 80 taldearen erokeria bestiarekin emango diogu amaiera albistegiari. Gogoratu 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Gu bihar izango gara berriz ere zuekin bueltan. Mila esker zuen arretagatik eta ondo izan.